Eta esperientzia intimitatea da, bestalde. Eta erantzutea, ustez arantzago idaztea. Sinestez idaztea. Norbere esperientzia eta intimotasunaz hitz egitea ere bada. Eta intimotasuna gorde nahi duguna da. Gorde nahi duguna ordea, zabalduz bakarrik gordetzen da. Agortzen utzi gabe. Galderei bidea itxi gabe. Esangabearen adirazpide bila abiatu orduko, galderak esan denaren eta erantzunen aurrean jartzen gaitu. Erantzunak entzuten. Baina galderak esan ez denaren aurrean ere jartzen gaitu. Gure mugen aurrean, gure ezinen, nahien eta ahalmenen aurrean. Gizarteak onartzen duenaren aurrean. Eta lauegi eta itxiegi suertatzen den sistema batetik iesean. Hizkuntzan, hala ere, aurki dezakegu oraindik izan garenaren arrastoak, izan nahi izan dugunaren arrastoak, izan ezin garenaren arrastoak. Eta are gehiago, hainbat liburu eta legepean nortasunaz gabetuak izan garenok, liburu eta dokumentu horiek zabaltzen duten mundu ikuskera eta iritzien azpian bakarrik pila dezakegu nortasuna. Hizkuntzari adi jarrizkeo. Hartaraino, non ezinezkoa iruditzen zaidan erlijioaz hitz egitea hizkuntzaz erreparatu gabe, hizkuntzan eragindako biodurei so egin gabe. Guztiarekin ordea, funtsian, bila abiatzen garen guztietan bezala, zerbaiten, norbaiten bila abiatzen garela iruditzen zait. Eta horrexegatik, iruditzen zait, ezin naizela delakoz mintzatu, delakoari deitu gabe. Eta bururatzen zait, horrexegatik mintzo zitzaio laika Leizarraga bere jaungoikoari, lehen euskaldunak Mariri mintzo zitzaizkion bezala. Ika eta xuxurlaka hainbestetan, bitartekaririk gabe bere belarrira nahi zuenean, baina ika eta abistu eginez ere bai zenbaitetan, hainbeste dogmen antzean, erruki gabe agertzen zitzaionean. Itanoa baita, izan ere, bat egiteko oinarrizko premia baten aztarna, alegia, erlijioaren oinarrizko joeraren aztarna. Ziurrenera, badelako gizakion artean bat egiteko oinarrizko joera bat. Bakardadea eraman ezina bihurtzen duena. Ez gara hutsetik jaio, ezin bizi gintezke bakardadean, eta dakiguna besteekin edota besteengandik ikasi duguna da, egin batean. Esate batera, nolakoa da gizakiaren beldurra muturreko bizi baldintzetan? Nolakoa ote zen historia aurreko deitzen dugun gizakiaren beldurra? Gure begiradarentzat, natura kontrolatu ezin zuen gizakiak gu baino beldurra handiagoz bizi behar zuen, nabarmenki. Izan ere, hil ala biziko beldurrak ziratekeen ordukoak, eta oraingoak ere bai mundu zabalean. Batean, goseak hiltzeko edota hotzez hiltzeko beldurra, hurrengoan animalia handi baten erasoaren herio estuasuna. Baina hil ala biziko beldur horien eragilea beti ere esan diteke presentea zela, bizi izandakoan oinarritua, gertatutakoa, alegia egoera ezagunek eragiten zutela, eta fisikoa zela beldurra, eta ez metafisikoa. Hein horretan beraz, egoera jakinetan nola irten asmatu ezinik sortzen den egon ezinetik, egin ezinetik eta bizi ezinetik piztutako beldurra zatekeen. Ikara dei geniezaioke beldur fisiko honi, dardaran agertzen den ikara, gure izaera fisikora agertzen dena, ziurrenera hizketaren aurreko agerpena, lurrikara, itsasikara, horrikara edota eskuikara bezala. Gainera, hizkuntza lagun, ikarak sozializatu eta beldur bihurtu ahal izan ziren, esangarri eta igartzeko modukoak. Uste personalak sineste bihurtu ziren kolektibo. Beraz, esperientzia bezala sinesteak ere edaz zitezkeenez, religatu egin zezaketen, bateratu, guztientzat onargarri zirenean. Litekena da alde horretatik, sinesteek behar duten ezbaigabeko oinarri baten premia, erlijio monoteistak balsamu bihurtu izana iritzia nabasan, beren ukan ezintasuna aldarrikatuz.
Bizitzari buruzko beste ikusmolde bat ari zen jada errotzen. Baina gizartean itxatxiko bazen, oinarrizko ikaraz gain, beste beldur mota bat behar zen. Ikarari hitzak eman zitzaizkionean, ikara kolektiboki adierazi ahal izan zen, eta beldurra sortu zen. Baina beldurra bada susmoa ere, bada datorkenarekiko eta ezezagunarekiko ikara ere. Beste hitz batzuetan, Joanes Etxeberriaren arabera, beraz, jaiotzeak ez du berezko heriotza. Baizik eta heriotza da jainkoa gizakiari ezarritako zigorra, jainkoaren arauak betez eta jainkoa goresten ez duelako. Hori da izua, datorkenarekiko beldura eragindakoa, gizartea gobernatzeko eragindakoa, besteek onartzen dutenean, sinesten ez duena bakardadera, isolatzera eta eskomikatua izatera eraman ostean, mututua geratzeko izu ikara. Heriotzaren ikuspegi honek halako izu bat ezarri zion bizitzari. Eta herioaren mehatxupean, heriotza eta heriotzaren ondorengo pene beldurrak mende hartu zuten gizakia, luzaz. Ez da halako batean mundua ikaragarri izan bere arriskuen ariaz, eta naturari berari baino gehiago, herioari izan zaio aurrerantzean beldur. Noiz nahi eta batipat, norberak nahi ez da harrapatuko duelakoan gizabanakoa. Eta azkenean, naturarekiko ikara ahaztuta, norbere heriotzak sentiarazi du gizakia bere bakardadean. Ez deus eta norako ez dakiela. Norbere herioaren larriak ahantzarazi du aurreneko arriskuek sortarazitako ikara. Baina hori bai, herio larriaren auspotu kontura, aurrerantzean gizakion beldurra, izu ikara bihurtuz, izua esanezin eginez berriro. Ez gara gure baitako, eta behar dugu gune bat, eta hatza. Amaigabe xehatzen eta xehatzen den denbora da infernua. Eteten eta etengabe berrosatzen den liparraren zaintiratu etengabea. Mugagabe edatzen eta edatzen den tokia da zerua. Arrosa bat bezala zabaltzen eta zabaltzen doa, geratu gabe. Baina zertzen, nongoa, nolakoa, noizkoa, denbora izengabe zenean. Ez gara gure baitakoak, gure baitara besteak ekarri ezean, gure baitan beste toki bat egin ezean. Eta izateko, euskaldunentzat bada gune bat, eta bada une bat. Badira aldiak eta aldeak. Gunea da zehatza, prezisioa, bildua, hemen oraina eta behar bada, hain zuzen ere, infernu zeru antitesia hankazgora uzten duen sentieraren kokalekua. Instantea, tokia, plazera, zorionak duen zentralitatea ez dago iraganean, eta ez dago etorkizunean, eta bada. Liparra dugu iparra, gunea, unea, eta soin hartzen du gure baitan. Eta soinak izango bada behar du hatxa, eta behar bada hatxak dakar guztiaren astea, izateko denak hatxa eta arnasa behar badu bezala. Udazteak eta bedatxeak eta urtatxak, instantea, unea. Eta unea ez da amaiera gabeko denbora, da behar bada atsegina. Ematen du behar bada atsedena. Instantea da agian azetasun unea. Eta hatxak izendatzen ditu erosotasuna, atsegina, atsedena, azetasuna, zapela, sazia, eta ezina, asgorapena, aserrea, asperra, asperena, asaldatzea. Eta askuek bere hiztegian jaso espalitu, galduak zituen hainbat adiera. Eta asmia eta asmatzea atzematea dagokigu. Baina jakin badakigu, esan nahia ez dagoela hitzetan, hitzen artean baizik. Eta jakin badakigu, hitzak sekretu geratzen direla. Mutu, esatariak bestaldean aditasunik bilatzen ez duenean, hitz egitean gune bat
eta une bat moldatzen ez duenean. Jakin badakigu, lehendik zer dagoen jakitea bezain garrantzizkoa dela, gero zer dagoen asmatzea. Hats ematea, gero dagokeenari.